Orokorrean hobesten dugun irizpidea da herritartasunarena. Alor desberdinetan eta herritartasunaren ikuspuntutik ere ba ez dakit beste kritika bat planteatuko dut, ez? Adibidez, gurean ateratzen baldin bada kritika entzun dudan kritiketako bat, ez? Atera genuen nola da Gasteizko gimnasta hau, Almudena zi. Atera genuen aurreko olimpiade honeta hauetan ez du jokatu, baina aurreko olimpiadetan atera genuen portada. Nik uste dut Almudena zidek egin duena da zerbait ikaragarria. Osea, ari gara hitz egiten kirol batetaz non media da 16 urte. Egiten dutena gehienez bi olimpiadetara joaten dira. Oso zaila da goi mailan egotea, ez? Eta bitartean Gasteizko neska honek lortu zuena izan zen 4 olimpiada jarraietan egon eta guztietan finaletara llegatu eta guztietan diploma bat lortu, ez? Eta horregatik iruditzen zitzaigun ez bakarrik gararentzat, baizik eta mundu mailan agian ere emakumeen egoera desberdina balitz, ba akaso zala kasu bat benetan baloratzekoa, ez? Nola ia 30 urtekin pertsona bat ari izan karrera hori aurrera ateratzen, goi mailan, kriston esfortzuarekin eta bar. Eta baten batek deitu zuen esanez, ba nola esan posible gu bera jartzea portadan espainola delako, ez? Bera, argi dago, sentimenduz espainola da, ez dukatzen euskal herritarra denik ere, Gasteizen jaiotako eta bar, baina argi dago, batetik, ba, Espainiar selekzioarekin jondala, eta gero ere ez dukatu ere, nola baitere, ba, Espainiar bezala gustora sentitu egiten dela, ez? Kasu horretan argi dago ere, gure lehentasuna da herritartasunaren ikuspuntu batetik jokatzea eta guretzat argi dago guk ez ditugula konpartitzen bera dauzkan sentimendu horiek, baina argi dago gure herritar bat ere badela eta egin duen esfortzu horrek eduki behar dula nola baiteko isla bat eta gainera nola baiteko hobespen bat guk egiten dugun produktu horretan, ez? Orduan egia da, bada jendea ez du ulertzen herritartasunaren kontzeptu hori eta nahiago duena pentsatzea, ba, herri hau dagoela banatuta euskaldunek eta espainolen artean. Egia da, hemen daude espainolak eta daude euskaldunak. Baina guztiek batzen gaituena nola baita esateko da herritarrak garela. Horren barruan, nik uste dut, euskeraren gaia dala lentasunezkoa. Alegia, gure hildo editorialean oso argi dago, gu Euskal Herri euskaldun baten alde egiten degula, eta esaten nun bezala, ba, guretzat nola baiteko paradoja ba, azken batean gu garalako euskaldunak erderaz egiten duguna proiektu bat, gure bizitzean nola baitere egunerokotasuna euskeraz ematen denean. Baina gure herriaren errealitatea hori da. Eta gu hona etorri gara herri honen errealitate hori aldatzeko. Osea, gu daukagu asmo emantzipatzaile bat. Guk ez daukagu ez asmo deskriptibo huts bat, eta ez dugu sinisten gainera berdin dio ditu bantustan edo kibutz ereduetan. Iruditzen zaigu herri hau herri bezala askatu egin behar dela eta herri hau euskaldundu egin behar dela herri bezala. Eta herritar guztiek jakin behar dute euskera horretarako, baina ezin degula jokatu idealismo hutsez. Osea, idealismoa politikaren eta kazetaritzaren etsai handienetako bat da. Eta nik uste dut ziklo berri honetan aldatu den gauzetako bat da hain zuzen ere hori, ez? Badago jendea hobetsi egiten duen aguazen jokatzera balitz bezala, baina balitz bezala hortan ari dira bilatzen eredu bat beraien bizitzarako. Alegia, nik errespetatu egin dezaket, baina hor ez dago proiektu eraldatzaile bat. Azken batean, bilatzen dutena dalako, bueno, beraiek bizitzea bizi nahi duten bezala. Horretarako eskubidea badaukate, erabat. Guazen bizitzera independientea bagina bezala. Ez karnetik, ez zeharik, ez nahi duzun guztia. Baina horrekin batera, hartzen ari zaren erabakia da, utziko diozula herri hau aldatzeari. Azken batean argi dagoelako, herri honetan ez dagoelako indar nahikorik hori bihurtzeko efektibo herritartasun terminoetan, ez? Aukera bada, baina ez da aukera posible bat, nire ustez, ez egunkari batentzat, eta ez da alderdi politiko edo mugimendu politiko batentzat. Mugimendu politiko batek eduki behar du realismo politiko nahikoa, materialismo nahikoa,
esateko errealidade hau da, eta nik norabide honetan aldatu egin behar dut. Eta ukatuz, sekula ezin izango duzu errealidade bat aldatu. Errealidade bat aldatzeko onartu behar da errealidade hori den bezala, gure miseria guztiekin, gure miseria guztiekin, eta gure kontrasan guztiekin. Eta iruditzen zait guk, asumitu egiten degula kontrasan badaukagu euskararen alorrean, kontrasan hori kudeatzen alegindu egiten gara, baina beti parametro hoietan. Eta parametro hoiek hain zuzen dira, herri honek daukan errealidade hau da, errealidade horren kausak hauek dira, hoiek aldatu egin behar dira, gure helburua delako, herri aske eta jakina euskaldun bat lortzea. Baina ukatuta gaur egun herri hori ez dela euskalduna, ez dugu euskaldunago egingo. Ez dugu euskaldunago egingo. Eta amaitzeko luzatu egin naiz, baina nahiko nuke amaitu oso bitxia egiten zait ikuspuntu hori non euskararen arazoak diren Gara, Xavier Silveira eta Megadendak. Osea, euskararen arazo potoloena baldin bagara Gara, Xavier Silveira eta Megadendak, herri honek daukan arazoa eta gure hizkuntza daukan arazoa benetan uste duguna, baina askoz ere potoloagoa da. Osea, herri honetan daukagu ukazio sistematiko bat, gure hizkuntzaren ukazio bat, politika bat diseinatuta euskarak gehienez ere biziraun dezan. Gehienez ere biziraun dezan. Baina biziraun dezan guk egiten dugun esfortuagatik, ez politika horren esfortuagatik. Eta nik uste dut ezin degula permititu herri bezala hori honela mantentzea. Orduan, nire ikuspuntutik horretan ari direnak energia gehiegi gastatzen dute ondoko harrikatzen eta jakin nahiko nuke benetan zer egiten ari diran euskeraz hitz egiteaz aparte, ze horretan empate gaude, beraiek eta biok, zer egiten ari diran benetan herria euskaldunago egiteko.